Bueno, arratsalde on denoi, mila esker hemen izateagatik. Hasiko gara eta lehenik eta behin parentesi moduko bat irekiko dugu. Hasi baino lehen, gaur albiste larri baten berri izan dugulako, eta hau ez genuen gure gidoian jasoa, beste modu batera hasteko asmoa genuen, baina beharrezkoa ikusi dugu aipamen hau egitea, tamalez, ezin genuen aipatu gabe utzi, izan ere, Euskal Herrian hilketa matxista bat izan da, zehazki Barakaldon. Ez genuke nahi, baina, bueno, hala beharrez behar dugu aipatu noski. Igande goizean 54 urteko emakume bat hilik aurkitu dute, bere etxean, eta poliziek gizonezko bat atxilotu dute gerora, ordu batzuetara. Autopsiaren lehenbiziko emaitzen ondoren hilketa gisa ari dira ikertzen dagoeneko, eta jaurlaritzak indarkeria matxistatzat hartu du, eta ez soilik jaurlaritzak noski. Beste datu bat ere zabalagoa emanen dugu, eta beltza da, zalantzarik gabe, 2003tik 132 emakume hil dituzte Euskal Herrian. Aurten amaitzear den 2025ean 7 izan dira dagoeneko. Eta hori 2018tik Euskal Herrian izandako erailketa kopururik handiena da. Eta esan gabe doa, Mundu martxak dagoeneko, protokoloa aktibatua du. Baina hori, 2003tik 132 emakume eta 7 aurten. Esan bezala ezin genuen aipatu gabe utzi, orain saiatuko gara tonua aldatzen, tonu egokia hartzen, parentesia itxiko dugu eta orain bai hasiko gara. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Uxue, beti izaten du kutsu arraro bat jendeari azaldu behar izateak non gauden, baina are arraroagoa da jende hori parez pare dugunean, eta guri begira. Eta horri gehituz gero gainera parean ditugun horiexek gu baino askoz ere hobeki dakitela, ze zoru dugun oinazpietan edo gu etorri aurretik ere, horma pareta hauek zer entzun, zer ikusi duten, ez? Guk baino askoz ere hobeki dakite, sentipena ez al da oraindik eta arraroagoa, ez? Ba bai, agian bai. Dena den, Uxue, zu egona zinen hemen aurretik? Ni egona naiz, baina kontzertu batean, behin bakarrik, esanen nuke iazko 2024ko martxo udaberri buelta hortan, eta diferentea da gainera, kontzertu batean ikusi, hau beste modu batera montatuta edo gaur, baina behin bakarrik ez pentsa. Zu ez, ez? Aitortu behar dut ezetz, egon gabea nintzela, eta delitua du ze askotan entzun eta irakurri ditut espazio honi buruzko gauzak, gauza onak, ez da? Baina hau da lehenengo aldia, baina inoiz ez da berandu, ez da? Ez, hemen egoteko inoiz ez da berandu, baina hemen diogu ez, hemen gaudela, baina hemengo zorua gabiltzala zapaltzen, hemengo hormak ditugula testigu, hemen non. Ze kontua da batzuek, bistan da ez dutela bat ere esplikaziorik behar, hori jakiteko, baina, podcaster maskara jazten dugun, ez, aldi batzuetan hauetan tarteka jazten baitugu, ez, halako mozorro hori, ez, gorputzera ahal bezala egokitzen saiatzen garen hori, horrela gatoz gaur, eta hortaz entzulek ere jakin beharko dute. Beharko dute jakin hori, zerrek botoiari sakatua diogun ezkero, edo hala espero dut, ez gaitezen berriz hasi behar izan, beraz, Ane, hemen non eta gaur bai, orain bai, baina noiz da hori, ez? Bai, Gernikan gaude, Gernikako Astra espazio autogestionatuan, eta gu, Uxue Rey eta Ane Eslava, hona etorri gara gaur, Lara Madinabeitia teknikariarekin batera, baina entzule, hau entzuten ari zaren hori, jakin ezazu gure aurrean zenbait lagun ditugula guri begira, zuzenean grabatzen ari garelako saio hau, jendaurrean. Eta zergatik horrela eta zergatik hemen, bada hau grabatzen ari garenetik. Bi egunera, abenduaren 24an, Astrak 20 urte beteko dituelako, eta urteurrena ospatzeko antolatu duten egitarau zabal eta ederraren barruan, podcasta hemen egitera gonbidatu gaituztelako. Beraz, lehenik eta behin zorionak Astra, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Eskerrik asko, bai. Eta beitu ezin dugu. <laughs> Jo, hori ez genuen gidoian aurreikusi, baina eskertzen daizu. Beitu, eta justo ezin dugu esan, ez, askotan dozenak aldiz egiten dugunik hau, ez, mikrofonoak eta soinu maila bildu, eta beste norabaitera eramatearena, eta grabatzea saioa beste nonbait, baina inoiz bai egin izan dugu, eta aldi horietan esango nuke beti, kasi beti, ekin diogula saioaren grabaketari aitorpen batekin oso sanoa iruditzen zaigulako. Eta da, abisatzea, baietz, balitekeena dela, barrenean izatea, bueno, badugula halako urduritasun puntu bat, extra bat, ez? Eta hori sanoa denez, esaten dugu. Bai, gaur ere eginen dugu aitorpena. Nik egin behar dut, ze, bueno, bai, badut hor. Bai, nik ere bai, bada holako urduritasun puntu bat, baina esanen dugu oso ederra dela, tarteka hau egitea, estudiotik ateratzea, eta hori, jendearen aurrean egoteko aukera izatea. Eta ja, aitorpen hori bakarrik ez, nik beste bat ere egin nahi nuke arrankatu aurretik, eta premisa da hau, buf, kazetariak nolakoak garen, ez? Eta hau, ez dakit zenbateraino den gauza jakina edo gremiotik aparte, jendeak imajinatzen ote duen hainbesterako den, ez? Baina egia da elkarrizketa bat egin behar diogunean norbaiti, ez bada justo elkarrizketa hori gertakari oso oso konkretu bati buruzkoa delako, edo ez dakit gai juridiko oso zehatz bati buruzkoa delako, badugu joera elkarrizketatu hori, erradiografia bat egiteko, ez? Arena, halako ikerketatxo bat. Eta hortarako sare sozialak ere baliatzen ditugu. Orduan, deitu stalker, ez? Esango litzateke, stalker euskaraz? Ez dakit zelatari gehiegi iruditzen zait esatea, ez? Baina halako deitu stalker edo, baina bueno, hasten gara Instagramen beheraka, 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 ailegatu arte, oso bera, ez? Zorionez, egia da, elkarrizketatu behar dugun hori, ez denean, bueno, pertsona bat, baizik eta talde bat denean, ez? Edo behintzat gaia dugunean talde bat, elkarte bat, kultur fabrika bat, estalkeo litzateken hori igual ez da hain creepya, ez da hain extrañoa, ez? Eta hori, bueno, aitorpena zera da. Astra, goitik bera ikusi dizkizuet barrenak Instagramen. Baina goitik bera. Bueno, goitik bera, baina jada aitortzen hasita, noraino egin duzu estalkeo hori edo kuxkuxeo hori? Ba, bera egin dut, beitu, sumatzen hasi naizen arte, argazkietako aurpegietan musuko gehiegi zeudela, asko zeudela, edo Ba, bada, bera egitea. Oso bera, bueno, sei, bueno, eske ez dut pentsatu nahi zenbat urte bion diren ordutik, ez? Baina haraino egin dut bera, edo ikusi dudan arte ohartarazpenak edo argazkien azpiko testuak zirela halako, bueno, kutsu pandemikoak, bai, eta ziotenak adibidez, bertso afaritik ezin dugu egin, baina bertso saioa bai, animatu behintzat, ez? Eta halakoari. Eta honekin, a ber, hemen dut apuntatua, beste batekin ere egin dut topo, adibidez, Eutsi ederrenari izeneko egitasmo bat aurkeztu zeneko argitalpen batekin ere egin dut topo, non, por cierto, lagunin bat nuen manifestu moduko bat irakurtzen. <laughs> Baina orduan ere, maskararekin aurpegia kasik estalita eta soilik begiak agerian, ez? Eta gehiago, itxoin, orain bukatuko dut, baina bera egin dut, adibidez ikusi dudan arte, ibilbediko kideak nerabe aurpegi, <laughs> ume aurpegi batekin, eta, bueno, jende asko oso gaztetuta ikusi dut. Baina, bai, baina ez eta asmatu, eta hemen doa, igual, zein izan den bisitatu dudan, ez, beltzarekin gelditu dudan azken argitalpena, eta, bueno, zaharrena, ez, litzatekena, kasualidadez, plazaratu zena, justo, pues, itxieraren azken une horretan, ez? Ba, ekartzen baduzu, suposatzen dut loturarik izanen duela gaurkoarekin. Bueno, nik uste baietz, neurri batean behintzat, ez? Izan zen, a ber, nik ez nuen berri, Musika gida morea izeneko ekimena zen, musika gida izeneko atariari buruzko argitalpen bat, eta hori zen, bueno, oker ez banaiz, emakumez osatutako euskal musika taldeak jasotzeko atari bat, ez? Bueno, haraino, eta aurkeztu zutenean ekimena, aurkezpen horri ere Astran, horri egin zioten tokia hemen bertan. Ederki. Hori guztia ikusi. Ba, aitorpenekin segitzeko edo bukatzeko esanen dut nik ez dudala halako ikerketarik egin, sentitzen dut. Ez behintzat, sare sozialetan. Baina bai ibili naizela WhatsAppez hitz egiten jende batekin, telefono deiren bat egin dut, dei horietan pistaren bat jaso dut telefonoariaren bestaldetik. Eta nire asmoa ez denez spoiler gehiago egiten jarraitzea, utziko diogu gure eta ondoan ditugun hiru lagunen artean horma bat dagoela performatzeari, eta ja guk ahotsak berotu ditugunez, zorroztuko ditugu belarriak eta aurkeztuko ditugu, agurtuko ditugu, gogoak ditugulako dagoeneko. Bueno, niri gainera tarte honetan ere eskapatu zait begirada, Ara, hainbat aldiz, ze hemen tartean genuken gortina hori gardena da zorionez, ez? Baina bai, har ditzagun ja fundamentuz banan-banan. Bueno, gurekin ditugu, gure albotik hasita, lehenik eta behin Arlet Apraiz, kaixo, ongi etorri esan behar nuen, baina zure etxean zaude. <laughs> Eskerrik asko gurekin izateagatik. Ongi etorri esaten nahiko friboloa, ez? Igual, ongi etorri guk esatea. Bai, ohituta gaude podcastean hori esatera, baina hemen, bueno, en fin. Haren ondoan Naia Torralday dugu. Kaixo, Naia. Kaixo, kaixo. Mila esker gurekin izateagatik. Eta azkenik Joana Olabarria dugu. Eskerrik asko zuri ere. Arratsalde on. Zer moduz zaudete, gogotsu? Bai, bai. Berrian beti, gogotsu. Bueno. Ze ongi. <laughs> Bueno, eta esanen dugu zer batzen dituen hirurak edo zergatik ditugu, hemen gure ondoan, bada modu batera edo bestera eta bakoitzak bere tokitik, baina hirurek badutelako loturaren bat edo lotura estua, bai feminismoarekin eta mugimendu feministarekin eta bai, Astra espazioarekin. Eta horixe beraz, bere zabalean gaur, bueno, haiekin, bueno, zuekin, hirugarren pertsonan hitz egitea ez du zentzurik, ez da, zuekin, hizpide izan nahiko genukeena, eta akaso, horregatik hiru hitzekin, gaia hiru hitzekin deskribatzerik, balego, hauek lirateke hitzak, ez zalantzarik gabe. Gernika, Astra eta feminismoa. Beraz, luzapenetan ibili gabe, hasiko gara. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Hiru hitzetan lehenbizikoa, hiru hitzetan lehenbizikoa Gernika esan dut, eta horregatik, bueno, uste dut koordenatu geografikoei aipamena egitea batzuetan badela, ez, interesgarria, ez, nondik ari garen, eta, bueno, bada modu bat gaurkoan ere, nolabait solasaldiari, hasiera emateko, ez. Bai, ze askotan feminismoari edo mugimendu feministari erreparatzen diogunean, komunikabideetan adibidez, begirada zuzenean hiriburuetara joaten zaigu, baina noski mugimendu feminista herriz herri, antolatuta dago eta txikiago izateak dakarren gertutasun horrek gainera, aukerak zabaltzen ditu, zailtasunak ere bai agian, eta horrekin hasi nahiko genuke. Zuen kasuan jakin nahiko genuke nola antolatzen den mugimendu feminista Gernikan, zer harreman duen herri mugimenduarekin oro har, eta ze aukera edo zailtasun ikusten dizkiozuen gertutasun horri. Nork nahi du hasi? Trampa da, ia Bilbora eskapada bat egin eban, eta beraz, igual, hemen adituak beste batzuk dira. <laughs> Aditu gutxi, aritua igual gehitxu hau, baina adituenek esango. Asko berba egiten da aspaldizon, mugimendu feministaz, zein da mugimendu feministan papela, nok osatzen duen mugimendu feminista. Da ni bai uste dut dagoela abiapuntuko hausnarketa bat, eta da nork osatzen duen, mugimendu feminista hori, ez? Nik uste dut historikoki mugimendu feminista, talde feministakaz, bakarrik lotu izen dala, baina bai iruditzen jate azkenengo urtietan, mugimendu hori zabaldu egin dala, ez? Eta zeu zelan, izaera transversal, bilakatzie, lortu izen dala, eta lortu izen dala dinot lorpen bat dala, iruditzen jatelako. Nik neuk berba egiten dut talde feministako, kide moduen, baina hori, bai nahi neuke azpimarratu be bai mugimendu feminista, Gernikako talde feministak egiten duenaz haratau doala, ez? Dala, feminismotik, sistema honetan mugimendue edo noranzko bat, marketan duen edonork edo, edozein eragilek, egin likena. Gaur egun esango gendun talde feminista Gerniken, Gernikeko zer feminista dala,. Gero gazte mailan, eskualde mailan antolatzen die neska gaztiek, Enbata izeneko talde baten ingeruen, ze zeuk esan duzu moduen, igual herri txikizetako errealidadie hiriburuetako ezberdine da, baina Busturialde moduko eskualde baten, nun Gernika baino zatize txikixeagoak dien herriz osatuniko eskualde bat dan momentutik, ba bai gusteko jaten balixoan jartzi be bai, ba herri txiki horretan, ba badauzela be bai emakume feministak antolatute, eta gaztien kasuen, ba hori, ez, eskualde izaera bategaz edo antolatzen diela. Eta Gerniken, ba, egiz esati gure bazuen, ni oso harro sentitzen naz, urte luzez egondalako talde feminista bat, ba, apur bet borroka feminista horren lidergoa edo aitzindaritza eroan duena. Talde horrek izen eta izaera ezberdinek eduki deuz, nik bai uste dut hor, ba, batzutan, ba, relebo generazionalak, koiunturak sortzen dauzen etenak, kontziliazioak edo bestelako arazo batzuk sortzen dauzen oztopoan ganetik, ba, elkartez elkarte, ba, ixe beti egon dala referentzi feminista bat. Eta uste dut garrantzitsua dela, ze horrek herri mugimendu osoa eta herrixe bera bustitzen deuen, ba, bueno, eje bat marketan deuela, iruditzen jatelako, ez? Ni neuk, ba, hori, ba, azkenengo 15 urtietan, ba, pasenaz eraso sexistei stop, plataformatik, gero bilgune feministatik, gero Asunek sortu zan, eta gero Gernikeko sare feminista sortu izen da, ez? Orduen, danak izen edo igual inkluso kide ezberdinez osatuniko elkartiek izen die, baina ni bai uste dut privilegiatu garela herri honetan beti egon dalako indar bat feminismotik eragiteko gogoz aritxu dana. Bai, nik oin dinozule ez, lehen be bai gure artien apur bat komentatzen egon gara, zelan horrenbeste referente ez, egon diren Gernikan talde feminista ezberdinek, bai askotan, ni Asuneken sartu nintzenean, eneuken horrelako erreferente bat, no? Osea, bilgune feminista orain dala gitxi, ez? Egon zala eta, ba, bueno, bere mugara heldu zala eta utzi zuela, ez? Eta askotan zelan gertatzea askun, askotan, ba, bueno, talde feministak sortzen dugu zen kide hoi, aurreko talde edo aurreko edana dalako horren erreferentzia edo historia edo transmisioa ez dekogule, eta oso lotuta ere bai, ba, zer gertatzea dakun gure ibilbideetan geldiuneak dauezenien, eta herri txikizetan ez, be bai asko gertatzen da, pues taldeak mugatara heltzen direla, eta muga horrek askotan oso oso lotuek dauzela zaintza, amatasuna eta horrelako gauzekin, eta zelan transmisioak etengabe etetan dugu zen, eta nik uste dut ja bagabizela gure, ez, ba, formatoak bilatzen, ba, transmisio horreri ekiteko eta ez gertatzeko, ba, agertzean ni egun baten, aupa, talde feminista batera nator eta Asunek deituko da, jakin barik aurretik, pues, badagoela, ez, genealogia bat. Eta ez hori balorean jartzea, eta ez, Arlet, gaur zure hori ez ekartzea Gernikan, be bai uste dut, kriston balioa daukala, bai. Oso ados. Eta ni beste kokaleku honetatik, bai bizi izan dutena da urte guzti hauetan, nolabait, mugimendu feminista guzti hori, antolakuntza feminista guzti horiek, ba, elkar bizi izan dagoela Astran. Eta Astran ez dau soilik mugimendu feminista bera, baizik eta mugimendu ekologista dauz, historia lantzen dauenak, momentu baten aisialdi ere begirakoak, Astra txiki familiakin lanketa egiten dabenak, eta bertan elkar bizitzia eta elkarrekin gurutzatzia eta besteen elkarrizketak entzutia edo eztabaidak nondik nora doazen, ba nolabait une oro, ba, salpika boiten dauen zerbait moduan bizi izan dugula, ez? Eta uste dut hori eman zala bere garaian Astran okupazioa eman zanean, baita pasealekuko gaztetxea okupatu zanean, eta bueltan etorri ginean ere, nolabait emundian prozesu guzti horiek, ba, proiektu honen barruan, bizi izan ditugun prozesuak izan diala, eta herri txiki, bai, baina hemen, leku baten lanian gabitzonok bestiak ezagutzen ditugu, besteekin beste proiektu batzu ditugu, partekatzen ditugu denborak eta espazioak, eta nik uste dut nolabait igual Astrak berak espazioa bera bai eskaini dauela, eta mugimendua berak nolabait Astra Kutsu horretara eramaten, ez? Ba, nolabait prozesu hori bereiekin batera bizitzen jardun dugula. Eta nik esan duzu aukerak, baina zailtasunak be bai, eta bai nahiko nebazen aipatu, zailtasunen artean herri txikinetan bai, baina dano garela ezagun, eta kasu askotan lagun, eta tarteka famili, eta bizilagun, eta kuadrillako, eta bueno, ba, prozesu hauetan, edo eman dian egoeretan, edo eztabaidetan, edo talde eraketa berrietan, eta ba, nolabait sakontzeak ematen dianean erresistentzia pe kudeatu behar izaten diala. Eta nik uste dut hori dala momentu baten, ba igual, zailtasun gehixen suposatzen dauena, egitura txikiagoetara etortzen garenean. Bai, gero izanen dugu astia zailtasun horietan eta erresistentzia horietan sakontzeko, baina orain Astrak eta mugimendu feministak elkarrekin egindako ibilbide horren hastapenetara edo joan nahiko genuke. Izan ere, ba, bueno, kokapen geografikoa egin dugu, baina non bezain garrantzitsua izan daiteke noiz ari garen urratsak egiten, eta esan beharrik ez dago azken urteetan, azken hamarkadetan feminismoak oro har, Euskal Herrian eta oro har, oso ibilbide nabarmena esanguratsua egin duela, eta bueno, urte horietan, azken urteetan, herri mugimenduan, kolektiboetan eta bestelako espazioetan ere, urrats asko egin dira, aldaketa handiak eman dira, eta bueno, feminismoak kolektiboetan duen tokiak ez du zerikusirik gaur edo duela 20 urte. Horregatik, Joana, zuen kasuan galdetu nahi genizun ze momentutan hasi zen feminismoa Astraren barruan espazio propioa hartzen, hastapenetatik egon zela, esan duzula uste dut, baina nola gogoratzen dituzu hasiera horiek jada espazio propioa hartzen hasi zenean? Azkenengo hilabete honetan urteurrena dala eta, kriston viajiak joten nabil. Suposatzen dut hemengo kide askori dabilela pasaien. Aipatu duzu, ez? Sakontzen, maskarilla hauen garaiaretara. Haraino. Bueno, ba, gu sakontzen, kanarik ez geukagun garaiaretara bidaiatu dugu. Asko zurrunago dago hori. Amatasuna irudikatu ez geben iten garai batera, asko zurrunago, 20 urte. Ta nik labur bilduz, ez, ba, apur bat, saiatu naiz idatziz jasotzen da ni gogoratzen naiz hasieran kontzeptua beste batzu ziala. Patriarkatuaren kontrako espazio bat, matxismoa aipatzen zan, borroka feminista antolatua, ondino igual ez zeuen egituratuta, baina bai okupazioan da bai Astraren irudikapen horretan eusen emakume askok ideario feministak gerturatzen edo ekartzen zituzten, eta gero nik uste dut egon dala beste errealitatea be baita Astraren okupazioan, sorkuntzan eta irudikatze prozesu guzti horietan, emakume oso ahaldunduak egon diala proiektuan. Eta horren lagundu dabela be bai, momentu baten, ez, parekide moduan joaten, danok dakigu altuago hitz egin ahal dala, jarrera korporal gogorragoak eduki ahal diala, baina bai, ni bai irudikatzen dut, hasieratik ba euela, hona gatoz da danok gatoz hona. Orduan, ez, lehen kontzeptu horiek beste batzuk baldin bazian be, eta gero ibilbide horretan, bueno, ba, pertsona batzuk, ez, ba, apur bat hori, borroka feministaren lehen zertzelak ekartzen zitunak, edo queer mugimenduaren lehen zertzela batzuk, edo, eta horrek nolabait, ez, ba, inguru dana mugitzen eben. Eta nik horri irudikatzen dut, Astrako, ba, lehen kokaleku hori. Uste dut be baita, oso lagungarria izan zala Astraren irudikapenian, parte hartuzek eta Joxemi Zumalabek eukien presentzia. Ze proiektuaren irudikapen guztia parte hartzearen bidez irudikatzen zan, eta parte hartzean hitzak errespetatzen dira, iritziak errespetatzen dira, nolabait, ba euen ere danok kokaleku berdinean eta maila berdinean kokatzeko ariketa bat egin beharra. Eta uste dut horrek ere lagundu ebela hasieran. Igual guk gauza batzuri garrantziarik ez dotzanak emuten, edo momentu horretan, ez, tamalez, gauza batzuk hasta normaltzat ikusten genitunak, ba, beraien mahai gainean jartzen eben, ez, hau ezin da gertatu, edo ezin da lehenetsi tono bat, edo ezin da lehenetsi ibilbide badakon kide bat eta hasi berri baten iritzia behetik jarri, eta uste dut horrek be asko lagundu ebela Astran hasiera hasieratik. Eta kontzeptuak, ui, eta kontzeptuak beste batzuk ez aipatu duzu, baina ez dakit kontzeptu horiek guztiak zeudenak zirela ere, paperean jasoak ziren nonbait, alegia, gauzak, asmoak paperean jasotzea ez da aski izaten, ez, asmo bat idaztea edo, bueno, ez da aski izaten, gero bete behar da eta betearazi, akaso ez, baina batzuetan gauzak idatziz ere, idatziz, jasotzea izan daiteke abiapuntu edo oinarri, ez, urrats batzuk, ez dakit irmoago egiteko, gehiago aldarrikatzeko, zuzenketak, bueno, agintzeko batzutan, ez? Ez dakit Astraren kasuan ere nonbait, jasoa dagoen, alegia, jasoa dagoen, ez dakit estatutu den, halakoetan, jasoa den Astraren izaera feministari buruzkorik, ez? Edo noiztik dagoen jasoa izen horrekin, ez? Igual hasieran ez, gero bai, badaen nonbait. Hori, kuriosidadez pixka bat. Oinarri filosofikoak adostu zianean Astraren prozesuaren barruan, patriarkatuaren kontrako espazio moduan izan zan lehen definizio bat. Eta eboluzio bat izan da, Egia esan lehen egon gara aipatzen, apur bat, gidoia eta ikusi dugunean, ez, da irakurri eta partekatu dugunean, nolabait Astrak berak bere egituraren barruan ez dau sortu, hori, ba, lanketa feminista egiten daben espazio bat edo. Astraren barruan bizilagun izan dianak sortu dabe guzti hori. Eta hortik dator, ba, lehen aipatu dauen, ez, ba, erasoen kontrako plataformak, edo momentu baten Asunek bera, edo nolabait Astra egiturak berak, koordinadorak berak sortu beharrean, nolabait Astra barruan sortzen zian horiek eraman dabe, espazio hau, ba, beste leku batera borroka feminista horretan. Bai, da dena dela, nire galdera, ez da galdera tranpa zela, baina, bueno, idatzirik agertzen da, noski, Astraren testu eta bueno, aldarrikapen testu horietan guztietan, eta justo ere, bueno, webgunean 20. urteurrenaren harira idatzitako testuan ere, ba, aurki daiteke hitzez hitz, alegia literalki horren aipamenik, ez? Ez dakit irakurri ze nik, zuen euskalkian ez dut oso ongi irakurriko, baina saiatuko naiz partetxo hori irakurtzen bai. Urte luzetan zier gailendu da, trenan zaratien gainetik bihotz handi bat taupadaka paper zurixe, zalantzak, gogoak, pasinoa. Aldaketa erreal bihurtu dire memorixe, euskerie, kulturartekotasune, feminismoa, eraikin honen pilare zentral. Beraz, esan nahi dute, bueno, besterik gabe aurkitu nuen testu hortan, eta nire tono hontan irakurrita ere, ba, bueno, aipatu hemen, zuentzat baino gehiago akaso entzulearentzat, baina jakin dezan, ba, hori hala dagoela jasoa. Dena den, gauzak aipatu bezala, egintzat ematea arriskuak ekar ditzake, ez? Eta badakigu, eta litekeena da esaldi hau gainera beste toki askotara estrapolatzeko moduko izatea, berez ez dago toki espazio segururik, ez? Espazio feministak berez ez daude, ez? Igual sortu behar dira, ez? Edo defendatu eta hori esaten genuena, ez? Bermatu. Joana, hau ere igual, bueno, zuri gehiago, baina Arlet, Naia, orokorrean ere bai. 20 urteotan, eta hain justu ere espazio feminista bat bermatzeko, ez, lan egiteari begira, zein esanen zenuke izan dela, akaso, ba, prozesu edo erabaki nagusietako bat, ez, bermatu zedin, ba, berdin zait ze alderdiri begira, ez, baina espazio feminista izan dedin, egon da erabakirik hola gogoan duzunik bereziki, prozesurik bat baino gehiago igual, baina. Egon dian prozesu guztietan, espreski igual feminismoa erdigunean jarri gabe, nik uste dut eguneroko bizitzan eman dan prozesu bat izan dela. Alde batetik, ba, hasieran, ez, matxismoaren kontra edo patriarkatuaren kontra edo definitzen geben horretan, nolabait ibilbidean zihar, Astra barruan bizi izan garen kideok eta gu geu geure burua definitu dugu feministatzat. Eta horrek ekarri dau nolabait gure eguneroko lanean, osea, jarrera feminista hori ere egunerokoan ekartzea. Bai bilera eta bilerak egiten ditugunean, bai proiektu berriak ekarri behar danean, bai momentu baten programazio kultural bat antolatu behar danean, osea, iroan dozkula, ez? Urtietan zihar. Gero hemen aldaketa asko egon dira. Lehen urteetan 2 urte eman genituen hemen, gero Pasialekura joan ginen, gaztetxearen okupazioarekin, gero berriro bueltatu ginen, eta niretako nolabait mugimendu bakoitzean generazio berri batekin eta feminismoaren borroka horretan beste maila baten kokatzen zen jendearekin gurutzatu gara. Eta guretzat ere une oro transformazio prozesu bat izan da. Osea, generazio berriak, dialektika berriak, kontzeptu berriak, forma berriak, eta berriro moldatu. Eta beste urrats bat eman, eta berriro moldatu. Eta eman dala momentu baten, ez, mahai inguruan, egon garela 60 urteko emakumeak eta 20 urteko neskatilak. Eta bakoitza feminismoaren inguruko irakurketa eta ibilbide oso konkretuetatik. Orduan, ez da igual hemen ba, erasoen kontrako protokoloa, edo momentu batzutan oso kontzienteki be baita, aurrez aurrekoak ematen dianean, emakume presentziak, edo momentu baten erakunde publikoekin negoziazioak ematen dianean be baita, emakumeen presentziak, guzti hori landu da, baina nik uste dut gehiago egunerokoan. Ez esku orri baten, edo ez... Eta bai izan dela prozesua, nik uste dut generazio berriek neri pila bat irakutsi ostai. Osea, bai nik egin ahal izan duten ibilbideak, baina bai generazio berriekin eduki ahal izan ditudan elkarrizketetan esan boa Joana. Osea, igual honei bueltatxo bat eman beharko zatzu. Ez da hitzu? Eta une oro rekonstrukzio prozesu bat. Ba, nik uste dut Astra berdina izan dela. Osea, Astra berak ere hori bizi izan dabela. Osea, garai berrietara moldatu beharra eta jarrerak aldatu beharra edo diskursoetan diskursoak sendoagoak izan beharra, elkarrizketetan be baita momentu baten bere lekua emutia gai oneri, ez? Ba, etzanian kontutan hartzen esan e, t, itxoin, eh? Osea, oneri begira ez gauz. Uste dut gehiago eman dala egunerokoan hori. Zentzu horretan nik uste dutena da, esan duzunez, Astran gertatzen dana ez dala bakarrik Astrak antolatzen duena, osea, Astra barruen, beste eragilok antolatzen dugu zen geuzepe kolore bat edo norabide bat emote dotzagu, eraikineri berari, ez? Nik uste garrantzitsua dela, pues, zaintzan inguruko greba feminista hemen antolatu izena, batzarrak hemen egin izena, kafiek berton hartu izena, pankarta berton, egin izenak eitzen deuela, espazio seguruago, identifikatzen delako, feminismoagaz eta bestelako, jendarte, eredu bategaz, ez? Protokoloan, aipatu duzu, tontakeria bat ematen dugu, baina badauz, ezertarako balio ez deuen protokoloak, batez be instituzioak, aurrera eraten dauzenak, eta gero mile buruko min emoten dugu esan, protokolo horrek, ez? Eta behin eta berriz ez dana ulertzen ganera, einge dauen produktu baten moduen, sino ize urtero urtero errebisatzen egon behar garen, protokolo bat dana, eta beti be saiatzen garena elkar elikatzen. Tontokeri bat emoten deu, baina orain dela 2 aste, berton batzartute, egon ginen beste histori bategaitxik, eta neskato bat hurbildu zan barrara galdetzen aber Astrak puntu morerik, euken, ez? Eta, bueno, ba, ze pentsa emoten duen zeu zer da, baina pertsona horrentzat, nik berton inoiz ikusi ez dutena, esango gu, kanpotik datorren pertsona batentzat, osea, bere referentzia nora jo hori, izen zan Astrara etortie, eta bitxu ze ate zabal bategaz topetan dan, nun barrara doan da galdetu itxen dauen, ez? Osea, niri horrek, osea, ilusio handiz einostan, beste alde batetik ze pentsa emote hotzu, ez? Ba, bueno, ba, ze gehiago eskaini ahalko gendun bertotipe, pues, ate hori gehiago zabaltzeko, baina ni bai uste dut referente, feminista bat, dala Astra, bere dekalogoan edo bere zera fundazionalien agertu ez arren. Hilebete honetako egitarau begitxuten bagu be, aste oso bat feminismoari, dedikeiako, ez? Eta ez da kasualidadi, ez da gu hemen batzen garelako, espazio hau moteiakule, sino ulertzen da, pues, holan titulo hori mini baripe, osea, praktikan, Bai, osea, duderi parik, inok ez duela identifiketan Astra feminismotik kanpo. Nik egiz esan, inoz ez dut irakurri ez dekalogo hori, ez oinarri filosofikoak, eta ez dut inungo zalantzarik Astra, osea, espazio feminista bat danik. Evidentemente, hasikeratik, igual, ni orain dela 20 urte enaz akordetan, porque, igual ume Ume bat nintzen. Baina, edo esain ume. Baina bai, osea, nire hastapenak feminismoan oso lotute dauz Astran egoteari ere bai, ez? Gero nire ibilbidea izan dala izan da be. Eta hori da, Astran feministak egon eta dauzelako, ez? Eta nik oso lotuta dekote horregaz, igual, ez? Eta ni aitortu behar dut, ni banazela oso kontzeptu zalea, eta ez? <laughs> Eta gustete jat, ez, kontzeptuak erabiltzea, eta nik bai uste dut espazioetan, espazio feministatzat izendatzea importantea dala. Baina, ez, kasu honetan horren, bai, gaur eguneko diskurtsoan Astraren egitekoetan, esaten dan, egiten dan eta egoten dan era guztietan ikuste dut, ez, feminismoa non nahi, eta zentzu horretan azken finean proiektua bera, eraldatzailea dan heinean, feminismotik eraikitzen dan heinean, ja niretzako ja baliogarria da. Ulertzen dugulako ja feminismoa ez dala, balore multzo batzuk bakarrik, ez? Baizik eta badala proiektu baten gauza batzun alde eraldaketa bat egitea, eta hori Astra bada. Beraz, pues bueno, pues, antipatriarkala, pues be bai, baina feminista be bai, ez? Naia, aipatu duzu, zure hastapenak feminismoan Astrarekin lotuak gogoratzen dituzula. Arletek lehen jada ekarri ditu izen batzuk, Asunek talde feminista eta Gernikako sare feminista, eta zuk aurreko batean aipatu zenidan horien sorreran, izan zinela, oker ez banaiz, eta horietan ere harremana egon zela kolektiboekin, herri mugimenduarekin eta Astrarekin ere bai, ezta? Nolakoak izan ziren prozesu horiek? Ba, lehen egon zarie komentatzen, zuek ere estalkeatu dozuela, bueno, ba, nik bai sartu naz Facebooken, osea, lehenengo biderra azkenen, bai, hori da, <laughs> Facebooken. Apur bat gogoratzeko <laughs> zer egiten genuen guk, 2016an. Nik gogoratze, dekot holako recuerdo borrosoak, ez? Baina, gogoratzen naz, Asuneken izenaren edo ze izen eukingo gendun, osea, hasikeran esan Asuneka, hasikeran, ez? Ba, ginen, emakume anitzen, talde edo elkarleku bat, eta zergatik, ze izen behar dugu edo zelan, tal, eta Asunek, pues, porque pikatzen dugu, baina sendabe garra gara, <laughs> osea, dekote ze holako zerak, eta oso oso lotute denbora osoan Astrarekin, ez? Denbora osoan elkartzen ginen Astran, Astratik, Astraz inguratuta, ez? Eta ja, ba, etxea. Eta nik beti esate dut, ni inoiz ez naz gogoratzen noz egin nintzen, independentista edo euskaldun edo, baina oso argi dekot noz egin nintzen feminista, ez? Nik feminismoa ulertzen dudan momentua. Eta hori izen da, pues, Asuneken hasi nintzenean, eta Asuneken ematen genduzan hausnarketa, eztabaida, eta bueno, ba, iritzi edo kontrajarri batzuetatik, ez? Eta oso argi dekot prozesu horretan, ibilbide pertsonala ze hitz egiterakoan, ez? Eta momentu horretan, adibidez, bueno, ba, beste kolektibo batzuekin, herri mugimenduekin, bai, osea, Astran elkartzen ginen, baina batez be niretzako herri mugimendua edo herri mugimenduak bertan elkartzen ginen, orduan zan etengabeko, ez, hartu emana, eta talde feminista bere horretan bakarra bazen, Asunek momentu horretan, ez? Gero egia da, eta lehen Arlete egon da komentatzen, ez, zelan militantziak aldatzen diren, eta feminismoaren edo mugimendu feministaren ulerkera ere aldatu egin da, oso lotuta egon delako, pues, historikoki talde autonomoen, osaeretara, baina gaur egun batez be, lehenengo greba feministetatik eta haratago, pues, mugimendu feminista hortik haratago dago, ez? Ba, talde autonomo horietatik haratago dago, daude, pues, emakume sindikalistetan, daude herri mugimenduetako, feministetan, medioetako feministetan, ez? Osea, hor badago bestelako sare batzuk. Eta nik uste dut Gernikan, horrelako zerbait paradigmatikoa gertatu zitzaigula, ez? Azken finean, egon ginela talde feminista klasiko bat, komilla artean esaten dut, ez? Klasiko, pues, gazteak ez hain gazteak, ez ginen, gazte talde bat. Garai horretan, Euskal Herrian produzitzen hasi zirelako neska talde pila bat. Ez ginen hori, baina bueno, bai baginen, pues, herriko talde feminista bat, ez? Eta hor hasi ginen, ez, nabaritzen zelan talde edo egunerokotasun edo talde horretatik harago, bago bestelako feminista batzuk taldean ez zeuzala, baina beste espazio batzutan eta horreri bide bai emon behar gentzola, ez? Eta hortik. Sortu zan sare feminista gero izango zala, batez be oso lotua greba feministen asanblada, ez, horiekin, pues, hemen oso oso arrakastatsuak izan zirela, Euskal Herriko txoko guztietan bezala, ez? Eta hortik, ez, ba, heldu ginen, ba, bueno, pues taldea bai, baina hortik harago asanbladak daude, asanbladak dira erabakiguneak, ez? Eta, bueno, ba, hor hasikeran nik bai uste dut egon zirela como momentu batzuk de gu gara talde feminista, bai asanbladan zer erabakitzen da eta erabakiguneak nun daude motorrea edo ez, edo, bueno, ez? Betiko eztabaida horiek, baina guzti hori ere Astran gertatu zan, ez? Orduen, dekot como horrelako lotura simbiosis bat guztiarekin. Nik zuk aipatu duzula adituta, badut gogo halako flashback labur bat sikiera egiteko, batez ere lehenbiziko greba feminista hortara, ez? Edo, bueno, gerora etorri direnetara ere, ez? Ikusirik ze eragin ahalmena izan zuen eta demostratu zen gero, bueno, gainera ekarritako ondorioek luze iraun dutela denboran, ez? Ez dakit, lehenbizikoa igual noski, badugu hor mugarri importante bat izan zelako, abiapuntu, nola bizi izan zen, ba, hemen ez bakarrik sare feministan, Asuneken, Astran, bueno, oro har, ez? Herri mugimenduetan zer ekarri zuen greba horrek? Niretako ekarri bena izan zan, behar bada, feministatzat irudikatzen ez eben norbanakoa edo mugimendua edo nalakoa, kontzienteki bere burua definitzen. Osea, ez, nik uste dut urte batzutan be baita, eta nik neuk bizi izan dut hori. Osea, badaki zerbait dakotela, badaki zerbait dauela, badaki nora, osea, hau ez do nahi, hemen gauza batzuk ez dauz ondo, osea, irudikapen hori, ez? Baina nik uste dut garai haretan, lehen greba feministaren garai horretan, asko lagundu ebela be baita, beste mugimendu askotan eusen beste pertsona askok beraien burua feministatzat izendatzen. Eta izan zela, momentu oso klabia. Eta hori emuten da, nolabait elkar ikusten ginalako, elkar entzuten gebelako, eta be baita indarmetak eta horreik emuteko espazio bat bilakatzen zelako. Mugimendu feministak greba batera doa, guk badakugu zer eskaini, zer eman, zer egin hemen, ba gu ere kokatuko gara gerra, osea, greba horrek aldarrikatzen dauen postulatu horietan, ulertzen? Ta nik uste dut garai haretan, emuziala urte batzuk, non, urrats handixena izan zan, ez, feminista naiz, feminista gara, eta mugimenduetara, bestelako mugimendu guztietara ere, hori zabaldu zala. Bai, osea, nik dekote, recuerdo oso garbi batez, osea, igual, Asunek talde moduan egiten gendun praktika politikoagaz konparatuta, ez? Oso lotuta, ba, ekintza edo hausnarketa edo hitzaldi edo, ez? Horrelako gauzak egitera. Eta greba feminista horrekin, ez? Lehenengoa 2017, 18, hori 18koa, bai. Izen zala, bueno, oso ikusgarria, osea, eguna bera, osea, nik dekot goizeko rekuerdoa, dekot rekuerdoa, pues, Don Teio sujetador batekin, osea, dekot como buruan, hori, eta jente bat eskandalizatutea apur bat. Baina be bai dekot rekuerdoa, kriston harreman sareak egin genduzela erresidentziako langileekin, osasungintzan lan egiten daben, emakumiekin, eta hor hasi ginela, ez, pues, apur bat be bai, erremugimenduetatik haratago be bai, beste, ba, talde feministatu, emakume talde, no, horrekin be bai harremana egiten, eta nik uste dut ia gero bigarren greba feministan guzti hori askoz ere gehiago, sakondu zala, ez? Baina niretzako bai izen zan, impasse bat, ba, feminismoaren praktika politikoan, zelan jardun, ez? Ez dakit, Arlet, hau, si me compras. Bai, nik apur bet bizona batuz be bai, ez? Osea, uste dut izan zela urte bat atiek zabaltzeko urtie, bai uste dut hausnarketa baten, ondorioz betorri zala, koiunturak lagundu ebala, baina oroitzapena dekodana garai horretakoa da ze pozik, geuezan lanien. Bai uste dut alde batetik zala, hori ez, feminista naz eta harro nau, osea, ez da bakarrik Identidade kaptura bat egin zala, de oin arte neban pentsetan feministi nintzela eta oin bai pentsetan dut, sino kolektibotasun horrek eta elkarregaz lan eitxe horrek, elkarregaz mila ekimen aurrera atatiek, arrotasun puntu bat eta batera indartsua gara eta batera aldaketa posiblea da. Osea, betiko etsipen, ez, feminismoa be badeko etsipen puntu hori aldatu ezin danana, eta nik hor bai uste dut, edo dekoten oroitzapena behintzat, ilusioz borrokatzeko ba, kontestu bat edo koiuntura bat izen zan, nun feminista naz horretan reafirmazio kolektibo bat emon zan, baina elkarregaz lanien oso oso pozik eta ahaldun dute sentidu ginen garai baten moduen, ez? Argi dago mugarri edo inflexio puntu bat ezarri zuela horrek, baina urte batzuk igaro dira dagoeneko ordutik. Azken urte hauei dagokienez, zer nabarmenduko zenukete, ba, Astrak kasu honetan eta mugimendu feministak elkarrekin egindako bide hortaz, edo oro har feminismoak hemen Gernikan eta herri mugimenduarekin batera egindako bideaz? Bueno, nik igual azken urte hauetan herri honetan da eskualde honetan bizi behar izan ditugun kasu egoera eta dana halakoen inguruan eta esango nekena da indar metaketa bat edo norbanako eta mugimenduak ere jarrera politiko bat hartzeko ekimen horretara eraman dauela mugimendu feministak. Eta uste dut hor da gertakarien inguruan eta erantzukizuna ez da borrokarena mugimendu feministarena, baizik eta herritarrona ere bada. Edo bestelako mugimenduena ere bada. Eta nik uste dut azken urte hauetan hori bizi izan dugula oso modu berezi baten. Gatazken kudeaketaz ere hitz egin nahi genuen, bueno, prozesu feministak aurrera eramateak orokorrean badakarrelako askotan gatazkak kudeatu behar izatea, mota ezberdinetako gatazkak izan daitezke, zu Joan aipatzen zenuena, uste dut, indarkeria matxistarekin lotuta dagoela zuzenean, baina orokorrean gauza asko astintzen ditu feminismoak eta horrek erresistentziak sortzen ditu. Eta krisiak ere eragin ditzake, ba, adibidez, kasu honetan holako kolektiboetan, mugimendu sozialetan. Orduan, orokorrean galdetu nahi genizueke urte hauetan, zuenean, pentsatzekoa da, halako gatazkak kudeatu beharko zirela, indarkeria matxistatik harago ere, ba, prozesu feministekin batera gertatzen diren holako tentsioak, nolakoa izan da horien kudeaketa edo ze ikasi duzue batez ere horietatik? Bai azaltzearena lehen hasieran azaldu dutena, osea, nolabait Astrak berak, egitura moduan edo, ez dabela horren inguruko lanketa espezifikoak burutu, baizik eta gehiago herri mugimendua berak edo sare feministak, bilgune feminista berak egiten zituen irakurketen eta azterketen, azterketa horreik nolabait gelditzen zian, proiektuan bertan, ulertzen. Orduan, nei adibidez, gatazkena aipatu danean, borroka feministaren inguruko gatazkak baino, hemen barruan gertatu dianak dira elkarbizitza gatazkak. Elkarbizitza gatazkak edo momentu baten oso momentu konkretuetan emun dianak, ez, ba, maskarilla garaian eman zianak, eta hor nolabait nola kokatu garen, espazio honetako gizon edo emakumeak gatazka baten aurrean. Gehiago izan dira era horretako kudeaketak. Ez? Posizio gogorretan, gehiago gizonezkoak bizi izan ditugula, eta mediazio eta zaintzako eremu horretan gehiago emakumeak, eta hor interpelazioa ere esanez, nahiko da. Osea, nolabait beti erantzukizun horiek bate, osea, gure gain, jasatearena eta, gehiago izan dira era horretako gatazkak. Horrek, ez dakit horrek ikustekoa duen baita ere, ez dakit militantzia eredua den edo militantearen figura, ez? Militantearen irudi Klasikoa, a ber, esan, militantzia modua aldatu da, ez, garaiarekin batera, eta bueno, baten batek esanen du militantzia konpromisoa lausotu egin dela, besteren batek esango du ez dela hori gezurtatu eginen du, baina nik uste dut, eta neurri handi batean feminismoak ekarri duen gauza bat izan daitekeela, militantziaren irudi hori bera, jokabidea, erakusten duen postura, ba, bueno, ez dela dagoeneko ja gizon indartsu zalantzarik gabeko hori, ez, pitzatu egin dela, eta bueno, ba, sartu dela, ez dakit malgutasuna den, edo behintzat zalantzarako eskubidea ere, edo bueno, errespetua parekoak dionarekiko, ez. Ez dakit horrekin du ikustekoa, igual zuk aipatzen zenuen horrek, ez, ekarri du hori feminismoak, eta hemen ere ikusiko zen, noski. Erabat lotuta dau. Erabat lotuta dau. Osea, kontutan hartu, oin dela 20 urte okupatu zan espazio hau, eta garai haretako gure errealidade politikoa zana zan, tartean gauza asko pasa dira, baina militantzia eredu oso zurrunak geneuzkan aldian, eta feminismoak mahai gainean beste gauza asko jarri ditu. Autokritika, deseraikuntza, zalantza, afirmazio horren gogorrak izan beharrean, hitz egin daigun oneri buruz ia konsensu batera heltzen garen, adostasunak lortzen ditugun, orduan militante izate edo aktivista izatearen eredu horretan aldaketa asko ekarri ditu feminismoak. Eta horrek gure egunerokotasunean kriston eragina eduki deu, kristona. Ez? Asanblada bat egiten zanean, egiten danean, edo hemen erabaki batzuk hartu behar zanean, edo definizio prozesu bat egin behar zanean, hau horrela datik, esanez, hemen oso pertsona anitzak elkar bizi gara, eta behar bada denbora apur bat gehiago beharko dugu erabaki batera heltzeko, ez? Aurretik geuzen ohituta hori, ez? Erabaki hartuta dau, ez, hemen erabakiak hartu egin beharko dira. Horrek ekarri ditun ereduak asko aldatu dira. Eta nabaritzen da, eta oraindik gaur egun, osea, nik pertsonalki, niretako adibidez, COVID garaian hemen suertatu zan gatazka, ez? Bueno, ba, itxialdiaren aurrean ze jarrera, gero pasaportearen aurrean ze jarrera, gero, eta momentu batzutan berriro ikustia serio berriro hemen gauz. Osea, serio berriro tono honetan hitz egin behar dugula. Osea, hainbeste urte, hainbeste prozesu, hainbeste elkarrizketa pasa ondoren, eta hor ikustea berriro nolabait zaintza eta mediazioa eta dana halakoa emakumeen gain jaustezala, esanez, jo, planteároslo. Osea, ez, ze gainera nere bizilaguna dia, nere bizikidea dia, osea, urte guzti hauetan elkarrekin egin dugu aktibismoko ibilbide guzti hau, eta momentu batzutan berriro hemen, ez, osea, mesedez, osea, hitz egin dugun oneri buruz. Orduan, egia dana da, elkarrizketa horiek niretzat nik bai bizi dut azken urte hauetan, tamalez militantzia ereduak aldatu dian moduan, borrokarako espazioak aldatu diala be baita. Eta maiz hitz egiteko espazioa galdu ditugula. Eta egunerokoan bizi ditugun egoera horri buruz gero hitz egin egin behar dala. Etxe baten, bizikidetza baten gertatzen dan moduan, ez? Gauza gertatzen dira eta norbanakoaren barruan gelditzen da mina, eta noiz jarriko gara oneri buruz hitz egiten? Krik, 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 krik. Ba nolabait uste dut azkenengo urte hauetan, velozidadiari garrantzia gehiegi emon dotzagula kasu askotan, eta momentuan gertatzen dian gauzeri buruz hitz egiteari, ba, garrantzia kendu dotzagula, eta behar dugula hitz egin. Ze gauzak oso arin ari dira aldatzen. Eta oso jatorri eta izateko ezberdin asko gara. Eta hori, hitz egiteko espazio horiek. Orduan, gehiago da hori, ba, ereduen inguruan, ba, militantziak, zaintzak, eredu horien inguruan eta gehiago hitz egiteko beharra daukagula horrelako espazio handi edo konplexuetan. Aurrera jarraitzeko, gatazken kudeaketen adibide batean sakondu nahiko genuke, Gernikako herriak eta Gernikako mugimendu feministak kudeatu behar izan zuten egoera larri batean, Mario López, Lointek Gernika saskibaloi taldeko entrenatzaile ohiaren kasua. Baina horri buruz hitz egiten hasi aurretik, kasua gogora ekartzeko audio bat jarriko dugu. Salaketaren berri izan zenetik, auzibidea bukatu zen arte, Berrian jasotako titularren zerrenda bat hau. Lointek Gernikako kirol arduraduna ikertzen ari dira adingabe bati sexu abusuak egiteagatik. Salatutako erasoak 1998tik 2001era egin zituen. Gezurretan jardutea egotzi dio saskibaloi taldearen zuzendaritzari. Sexu erasoak eta erasotzaileak babesten dituztenak gaitzetsi dituzte Gernikan. Inpunitatea eta konplizitatea salatu ditu Gernika Lumon. Allende Salazar ikastetxeak eta Gernikako sare feministak mobilizazioak egin dituzte. Gernikako udalak elkartasuna agertu dio sexu abusuak jasandako emakumeari. Lointek Gernikak onartu du huts egin duela sexu abusuen kasuan. Huts egin duela sexu abusuen kasuan. Lointek Gernikako zuzendaritza kargugabetzeko eskatu dute feministek. Lointek Gernikaren zuzendaritzak Esoiko batzarrean izan zuen jarrera salatu du bazkide talde batek. Mario Lopez Lointekeko entrenatzaile ohiak salaketa jarri du Busturialdeko lau herritarren kontra. Artxibatu egin dute Mario Lopezek Busturialdeko lau herritarren kontra jarritako salaketa. Fiskaltzak 14 urteko espetxe zigorra eskatu du Mario Lopezentzat. 14 urteko espetxe zigorra eskatu du Mario Lopezentzat. Gernikako sare feministak salatu du Mario Lopez inpunitatez aritu dela salatu zutenetik. Babes erakustaldia Gernikan. Guk sinisten zaitugu. Zurekin gaude, sinisten zaitugu, zurekin gaude. Ehunka lagun bildu dira Gernika Lumon Mario Lopezen kasuaren harira biktimei babesa adierazteko. Bihar hasiko da Mario Lopez Lointekeko entrenatzaile ohiaren kontrako epaiketa. Gernikako sare feministak babesa erakutsi dio biktimari Lointekeko entrenatzaile ohiaren epaiketa hasi berri den honetan. Gure babesik beroena helarazi nahi diegu salatzaileei. Bukatu da Mario Lopez Lointekeko entrenatzaile ohiaren kontrako epaiketa, zigor eskaerak mantenduta. 13 urte eta erdiko zigorra ezarri diote Mario Lopezi, sexu eraso jarraituak egiteagatik. Lopez entrenatzaile ez izatea berme bat dela adierazi dute feministek. Gernikako sare feministak nabarmendu du biktimarendako erreparatzaileak izan diren momentuak bizi izan dituztela. Mario Lopezi jarritako zigorra berretsi dute. Eta hauek titularrak bakarrik, eh? Pentsa ze lagin txiki txikia, ez? Izan zen, bueno, bide horrena. Sumatzen da halakoak berriz freskatu behar direnean, ez dakit, nik sumatzen dut utzi duela zuela eta duela, ez? Arrastoa Mario Lopezen kasuak, herrian gauza askorengatik, ez? Ez dakit galdetzea dagoen, ez? Zenbaterainokoa den utzi duen arrastoa, ez? Herrian, eta hori labur esplika daitekeen, ez? Baina nahi nizuke galdetu, ez dakit Arlet zuk. Gero ikusiko dugu, ez? Bueno, esango dugu, bide batez aurreratuko dizuet, hau ekarri dugula kasu hau, ez bakarrik, bueno, larritasunaren nabarmentzeko eta baizik eta gero prozesuan uste dugulako, eredu izan, zinetela, bueno, kudeaketako moduagatik eta berme feministengatik. Baina hori aipatuko dugu. Ze arrasto utzi dugu gutxi gora behera, hola labur esan da Arlet honek. Bai, nik ez da lehenengo biderra esate dutena, eta ni bai uste dut Gernika aldatu deuen prozesu bat izen dala, ez? Egixe da, igual medioatan, ba nahiko ikuspegi judizial batetik, jarraitu izen dan, berri bat dala, Gu beti saiatu izen gara ganera prozesu judizialetik aldentzen, ze prozesu judizialetaz ez dugu ezer ulertzen, osea, urrun hau joan barik, ez? Baina bai, egixe da, onartu bigu be bai, mediatizazio horrek, geure alde be, geure aldeko korrontie sortzen edo laguntzen, ekarpen bat bai egin ebala. Zetan aldatu da Gernika eta uste dut Gernikez haratago, zentzu baten. Bai uste dut, judizializatute egon zan prozesu mediatiko bat izen arren, bai lortu zala maila baten mugimendu feministantzat eta konkretuki Gernikako sare feministantzat garrantzitsuek zien mezu batzuk mahai gainien jartzie eta horren inguruen jendie batu eta posizionatzie, ez? Hor, ni bai uste dut hiru gai nagusi edo hiru irakurketa nagusi egon ziela, lehen kidiekaz barre itxen eban, ze oin denpori paseta ikustezu da emoten deu dana superpentseute eta superplanifiketa egon zela eta esan nolan izen. <laughs> Baina bai uste dut hiru momentu importantiek izen ziela eta momentu horrek be bata gainditu ostien bigarrena eta bigarrena gainditu ostien hirugarrena holantxe ein izenak, prozesu beran balioa biderkatu ebala, ez? Lehenengoa izen zan, barriz jakin bezain pronto, guk sinisten zaitxugu lelo horregaz urtetiena, ez? Mezu horregaz ez gendulako nahi bakarrik, kasu honetako erasotu hori sinisten dugula adierazi, baizik eta oso larrixe dan eta oso erreala dan indarkeri mota baten inguruko erasotu horrekiko sinesgarritasune apurbet mahai gainien jarri nahi gendulako, ez? Eta ni bai uste dut maila baten, denboriegaz, kontagixe dan, lelo baten bihurtu dala. Igual estatu mailan euken beste oihartzun bat, edo nazioartien be bai, baina Euskal Herri holan, esan horren, edo ez zeuken horren beste gorputz, momentu horretan. Da ikusten genuen ezin zala prozesurik ein, ezin izango gendule ezer ein, abiapuntu horretatik ez baginen abiatzen, ez? Da nik sinisten zaitxut horrek sortu eban, nire ustez elkartasun eta babes erantzun guzti hori. Bigarren hitoa edo niretzat bigarren mezu importantia izen zan apur bat impunidadiegaz bukatu beharrana, eta horregaz batera konplizien papela apur bet salatu eta horren garrantzize azpimarratziena be bai, ez? Impunitatie ez zalako posible, ulertzen genuen impunitatie ez zalako posible, konplizitate sare hori barik, ez? Da, Gerniken, horrek izena bizenak eukezan, eta erakunde konkretu batzuk be seinaletara eroan gaitxun. Baina irakurketa moduen nik bai uste dut be bai beste jauzi bat izen zala, ez dala bakarrik hau erasotuek babesteko prozesu bat, sino erasotu hori erasotzaile batek erasotu deu, eta erasotzaile hori oinarte inpune egon bada eta inpune izeten jarraitzeko asmoa badeko, konplize guzti horren gaitxi dala, ez? Eta mahai gainien hemen genduen esan, que ya basta. Osea, konplizitate horrak ez diela justifikagarriek ja gaur egun. Orain dala 10 urte esan ahal zala nire lagune da, edo jate komeni, edo jate interesetan, baina gaur egun, apur bet nahi genduen esan, ezinezko bilakatzie posizionamentu falta hori, posizionamentu falta apurtxu bet konplizidade sare horretan murgiltzie suposatzen ebalako, ez? Eta niretzat hirugarren hitoa izango zena, edo nik uste lortu genduna apurtxu bet mahai gaineratzi esan, justizi feminista baten beharra dekogula, ez? Eta ez bakarrik modu utopiko baten, nahi dugulako hezkuntza sistema feminista bat, kirol, ez dakit, eredu feminista bat, justizia feminista batena da beharra. Erasotuak zaurgarritasun pila bat, eta hor, erreparazio behar izugarri batekin topatzen garelako gaur egun, eta justiziak kontrako norabidean, zuzenean, eragiten ebalako, ez? Eta esaten dut, erabili dugu momentu bakotxa be bai, ez bakarrik kasuaz berba egiteko, Baizik eta apurtxu ez saiatu gara estrapolatzen bestelako errealidade, oinarri bardina dekien beste errealidade batzutara, ez? Eta gero denboran horrela kokatu zan, da horregatik pues, barre egiten eban, jo, emoten deu dana superpentseta egon zala, lehenengo hau, gero ez dakit zer da, ez. Hori baino nahiko kaotikoa izen zan dana, eta ulertuko zuen moduen, inok espero ez ban txolopoti monte zan, eta hori kudeatzen nik uste dut ez bakarrik Gernikek, sino Euskal Herrizek eta Euskal Herriko mugimendu feminista be alturara. Bai, dena den esatekoa nintzen, kanpotik ikusita, edo behintzat, bueno, ez herri hontan, ez, impresioa zela, ba, halabeharrez, ez, bestela bermerik ez zegoelako, edo bestela baldintzak ez zirelako behar bezain, bueno, ba, onak lortu zenutela, bueno, fokua guk bideratuko dugu, osea, nahi dugu ona bideratzea eta ez beste ona, ez? Ze bestela badakigu joerak edo inertziak oso bestelakoak liratekeela. Eta hori hasieratik, orain akaso ez dugu guztia aletuko, baina hasieratik lortu zenutela esatea ez dugu detailerik behar gertatu denari buruz, eta noski, ez zaitezte tematu jakiten nor den biktima, ez da hori, alegia, besterik ezean, ze bestela, bide honen destinoa, ez, patua oso bestelakoa litzateke, zuek mugimendu, bueno, feminista bat volantean egoteak horrek baizik ez zuen bermatuko gauzak behar ziren tokira bideratzea, ez? Bestela zer, pues, bueno, hasiko oso diferentea litzateke, ez? Bueno, ba, kasuaren jarraipena bera eta herrian bertan ere seguraski, ba, herritar askok hartuko lukete, ba, bueno, ez dakit inertzia den, ez? Baina beste joera bat, ez? Ez balego hor mugimendu bat esan ez, aizu ez, horra. Ez? Hor ni bai gustoko jaten aipatzi be bai, terreno osoa libre itxi oskuela. Osea, gai horretan inok ez ban nahi berbarik egin. Klubak ez eban hitz egin nahi, udalak ez eban hitz egin nahi, bere inguruak ez eban hitz egin nahi, berak, por supuesto, ez eban hitz egin nahi. Orduan esango dugu, ganera holako bombo mediatiko eduki banien, mikro guztiek guretzat ziela. Orduen, kasi, pues, iritzi publikoa norabidetzie, gure klabietan, a ber, ez dut esango erreza izen zanik, ze hori, erreza be esan izen, baina eszenatoki osoa guretzat izan zan. Eta gu baliatu gendun esan, ba, aprobetxau egin ginen, eszenatoki hori gurie bada, pues azkenengo kazetaritzegaz be berba ingo dugu, ze hau da gero iritzi publikoa sortuko duena, ez? Beti komenta izen dugu, jo, igual beste ahots batzuk edo aterako bazien, claro, hor askotan be, bronka interesatuetan erortzen zara, edo zeure iparra apurtxu bet galtzera eroan ahal zaitzun. Ba, zentzu horretan mezue garbize izen zan, eta ni bai onartu biot, medio guztizen partetik, ba, tratamendu duine emon izen jakola prozesu guztizeri, ez? Ez dala egon bez medio bat hor, ez dakit beste irakurketa bategaz. Hori be uste dut borroka feministan ondorio dala, eh? Gauze batzuk, eta ganera umeenganako indarkeri sexuala moduko gai baten, ia nor ausartzen dan be bai, bestelako mezu agresibo edo agresiboki agertzen, eh? Baina horretan ez da meriturik kentzeko be, baina uste dut espazio osoa libre eukiteak erraztu zebala. Nik igual, Arlet, apur bet kontrara joango naz. Eta nik uste dut bai egin zenduela kriston lana. Egize da nik, osea, oso kanpotik bizi izen ebala eta aldi berean ez, no? Baina ostra, ez, eta lehen egon gara apur bet bai komentatzen, zelan, osea, Gernikeko mugimendu feministak azkenengo urteetan egindako lanari esker, osea, herriak berak hartu daben, ez? Jarrera honekiko aldatu dan bere horretan. Eta hori ez da izen ausaz edo medioak, eta hor bai ahalko ginen sartu, El Correoren artikulu horretan, gauza bat da kontrara ez egitea, eta gero beste bat da medioek ematen dotzoien tratamentua gai espezifiko oneri emoten daben morboagaitik. Baina, no? Baina nik bai uste dut, ez, egiten gendun berba, gure memorian beti dauzela como hiru kaso paradigmatikoak, ez? Bortxaketa larri bat emon da gure eskualdean, orain dela ez dakit zenbat urteko horretan kontzentra bat egin zan, mugimendu feministari. Baina deitu egin zan, bai, barkatu, esan egin, deitu egin zan. Naia? Bortxaketa bat egin, emon zan eskualdean, Eta mugimendu feministak salatu ban, eta horren aurrean deitu zan kontrakontzentra bat. Oin dela urte asko, eh? Baina, bueno. Gerora, oin dala ez horren beste urte, beste eraso, beste bortxaketa bat emon zan eskualdean, salatu zan berriro, eta kalean entzuten zena, askoren aldetik, zan, ostra, es que le van a destrozar la vida a él, a ella. Ez? Eta kasu honetan, ez, herriaren erantzuna bestelakoa izan da. Eta nik uste dut hori ez dala en balde emon, ez? Eta uste dut hori be bai erdigunera ekarri behar dala, osea, eta zuk esaten zendun, herritarrak ze ardura hartu daben eta ze jarrera hartu daben kasu honen aurrean. Uste dut be bai oso paradigmatikoa izan dala, oso pertsona ezaguna izan dala, ez, adin txikiko bat izan dela, eta horrek pues, ikutzen gaitu beste leku batzuetatik, baina nik be bai uste dut izan dala horrelako lanketa oso on bat egin da Gernikan, ez, zentzu horretan, eta hori be bai, ez, osea, zuen burueria aitortzea, ez dala bakarrik mikroa emon dotzuelako, eske jakin dozue zelan eta zer egin, ez? Independientemente de que kanpaina ez egon prestatuta edo ez, ez? Osea, nik uste dut hor, osea, oso kanpotik begiratuta, oso argi ikusten dala, ba, garapen hori. Eta gero uste dut jotzen duela, benetan, osea, momentu honetan, evidentemente, ez, bortxatzen dabenak, erasotzen dabien horiek, ez, osea, gure egunerokotasunean emoten diren pertsonak direla, hurbilean dekoguzenak ere badirela, baina gainera, ez, inguruan dagoen konplizidade eta impunitate hori salatzea dala gaur egun, osea, mugimendu feministatik heldu behar dotzagun gai importanteenetariko bat. Ez da bakarrik bere ingurua, bere kuadrilla, bere lagunak, momentu baten dire instituzio batzuk boterea nahi dabelako mantendu, eta kasu honetan Gernikako udalaren jarrera ere bai, izan zala, lamentablea. Ez? Eta uste dut momentu batzuetan ere, osea, agarre behar dugu zela, osea, patriarkatuaren erreprodukzioa emoten dala horrelako biolentzietan be bai, horrelako ardura daukaten, ez? Eta botere egunetan, dauzen pertsonek punitibismoa eurek erabiltzen dabielako gure kontra. Ze herri honetan gertatu dena da feministak salatuak izan direla, osea, justizian salatuak izan direla, mehatxatuak izan direla kaletik, ez? Eta hori da, ez? Askotan esaten dalako, ez, eske feministak, cancel culture y no sé qué. Ba, bueno, ez. Hemen, ez, punitibismoa eta punitibismoaren arma guztiak erabiltzen dabiezenak dira eurek, eta hemen, osea, antipunitibismoaz hitz egiten dugun bakarrok gu gara. Ez? Eta batzutan hori be bai erdigunean jartzea eta esatea, bueno, zertaz gabiz, berbetan pertsona baten bizitza, ez, pikutara botako dugu guk, ez, barkatu, osea, pertsona baten bizitza igual badau ja pikutara joan da, ez? Nik igual gurako neke aipatu ondiokan eta apur bat distantzia gehiagorekin, <laughs> ze ni, ez naiz izan aktivista mugimendu feministatan da, kide bai, beti inguruan, edo baina talde dinamika horretan ez, eta ja emakume herritar moduan, bizi izan dutena. Niretako bi hito egon dira, momentu, osea, kasu honen inguruan, herrian barruraino sartu dianak eta uste dut horregatik be baita islada kanpora begira de prozesuak nola kudeatu dian. Eta bat, ez gabitz hitz egiten biktimari buruz. Erasotzailea buruz hitz egitea dagokigu. Eta nik hori kalian somatu dut, bueno, baina eske bera zan, eta ondoan baten batek ez, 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 berdin dost bere bizitza nolakoa zan. Berdin dost bere egoera nolakoa zan. Berdin dost, osea, eta hori kalean entzuten zendun behin da berriz. Ez, ez, ez dugu nahi, berari buruz hitz egin. Osea, Mario da hemen kontua. Ulertzen, eta uste dut hor, ba, nik esango dut, osea, harrotasun batekin, osea, bai, zela eraman dan dana, bai, ze erantzun egon dan, decepzioa handiekin be bai, nola ez? Niretzat hori bat izan zan, eta bestia, izan da, eta hau gehiago somatzen dut igual, gizonezko gazteen artean, eta, gizonezkoeri ere badagozkizue gizonak salatzea. Eta askotan anaikidetasunaren hori ez, da, bueno, ikusi beharko zan, ez, en, a ber, ze, em, a ber, igual oso exageratua da dana, ez, holako babes kontu horiek, Ba nik uste dut heldu dela interpelazio hori, ez zueri ere badagokizue ondoan dakotzun erasotzaile hori salatzea. Orduan, nik uste dut bi hito horreik sortu dauela Marioren kasuak. Eta txapo egindako lana, eta moduarengatik, eta dana, bai. Txalo, txalo. Bai. Txapo. Guk ere hori nahi genuen guk ere nabarmendu, eh? Kanpotik dagoeneko sentitu genuen zuekiko harrotasun bat ez, halako kudeaketarena, eta bueno, hau ere bada tokia, ba, hori azpimarratzeko Bai, noski. etortzeko, ez da. Ba, pena handiz, ze oso gustora ari gara entzuten edo ni behintzat, esaten ari zaretena, baina bai, solasaldiari amaiera emateko unea iristen ari zaigu. Baina bukatzeko, aurrera begira jarri nahiko genuke. Astra bezalako espazioek aukera ematen digutelako, ba, ez dakit, etorkizun desiragarriekin amets egiteko edo horiek irudikatzeko. Eta bueno, horixe egiteko eskatuko dizuegu zuei, labur bada ere, nahiz eta ez dakit erraza den. Baina bueno, Astraren 20. urteurrena ospatzen ari garen honetan, galdetuko dizuegu nola irudikatzen duzuen, ez dakit, nahi duzuena, edo espazio hau, edo zuen ingurua, edo herria, edo gizartea oro har, hemendik beste 20 urtera, adibidez, edo nola irudikatu nahiko zenukete. Ba, ja ez da behingo Guggenheim bat, orduen ja hori ez ziot esan. Ez dakit, osea, niri asko kostete dat holako zera desiragarri bat esatea, porque nire desira da, pues, pertsona askez osatutako herri libre baten bizitzea, ez? Baina Gernika, pues, imaginatzen dut, osea, feministagoa, honaino lana dauelako, baina uste dut Astraren potentzialidade guztia askatuta eta bigarren pisua eginda. Bueno, uste dut haien bixar edo dagoela beste mahai inguru bat hemen. Nik ez dakidan urteen poderioz edo batzutan errealidade batzuk horren gertu ikusten dituzulako, baina nei akzio-reakzioen dinamika honek bueno, ba, bere bilurra emuten dabil. Eta tamalez sentitzen dut hurrengo urteetan azazkalaketara biharrian egongo garela. Ez bakarrik holako espazioei begira, baizik eta gizarte babesari begira. Baita borroka feministan, baina uste dut beste borroka askotan be bai. Eta desio bat azken urteetan neregan, sortzen dana, ze nik bai aipatu nahi dut, Astran gizonezko askori eskerrak emon bixatela eta rekonozio nahi dutela beraien lana, saiakera, entzuteko gaitasuna, momentu baten gelditu eta beraien burua zalantzan jarteko gaitasun hori be bai, eta bidelagun oso onak izan diala, gure goraberekin, gure gatazkekin da dana halakoa, baina eskertzen dutela esfortzu guzti hori. Baina hemen bakoitza bere erantzukizunak hartzeko garaia heldu dela uste dut. Eta borroka feminista honetan nolabait emakumezkok eraiki deseraiki prozesu guzti hau behin da berriz egiten dugun honetan, uste dut ordua dala be baita deseraikuntza prozesua beste espazio batzutan emateko. Neri bereziki kezkatu dozt azken urte hauetan, ikustea nolabait emakumeak lan mundura salto egin gendule, nik askotan irudikatzen dut, nere amama, nere ama eta ni. Ta nere amama 20 urte haurdun pasau eben, baserri bat aurre eta aten. Nere ama fabrika bat, baserri bat eta bi ume aurre eta aten. Eta gero gure generazioa, ez? Eta azken urte hauetan kezka bereziarekin bizi dut, lan mundura salto egin, baina gure motxilako harriak ez diala txikitu. Militantzietara salto egin, baina gure motxilako harriak ez diala txikitu. Famili zaintza eta gizarte eraikuntzan salto bat egin emakumezkook, baina gure motxilako harriak ez diala txikitu. Eta somatu dautuen urte batzutan nolabait, militantzia eta aktibismoan ere emakumeen presentzia geroz da handiagoa, baina gure bizkarreko harriak ez dira txikitu. Eta uste dut hor erantzukizuna beste leku baten dagoela. Beraz, espero dut nonoiz, nonork erantzukizun horren jabe egitea. Bueno, <laughs> partekatu izan dadila gure kantera. Bai, galdera potoloa da, eta <laughs> neuri kostete jat, bea, lotuta apurtxo Joana joan dan ildotik. Nire ilusioa da emakumeek harriz betetako motxila hori askatzen duen herri bat sortziena, ez? Harri bakoitza heteropatriarkatu jartzen dozkun harri horretariko bat da, baina bai igual aipu berezi bat egingo neuke kulpie edo erruen harri horretaz desegitie lortzen dugun momentu hori. Geu garelako maila handi baten harri hori motxilan sartzen dugunok, geure esku dauelako harri hori motxila horretatik atatie, eta horrek eitzen deu niretzat egingarri edo posible edo ez izetie utopiko ustutze hori. Ta nik uste dut harri hori kentzie lortzen dugun momentuen beste harrizek botateko gaitasunegaz topeko garela eta nora bota badakigu, ez? Ba, gogo eta desira horiekin geldituko gara. Mila esker, benetan Joana Naia eta Arlet, plazer hutsa izan da zuek entzutea. Eskerrik asko zuei denei horren adi entzuteagatik eta mila esker noski Astrari gonbidapenagatik, baina batez ere egiten duzuen lan garrantzitsuarengatik. Aurrekoan Oihana Bartrak esan zuen bezala, gure kultura holako espazioek egiten dutelako eta behar beharrezkoak ditugulako herri gisa. Bai, hemendik 20 urtera berriz batzen gaituen, urte hurren borobil horrek, bizi bedi Astra. Eta eskerrik asko, mila esker guztiei. Eta Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM.